Nafarroko hogeita hamasei elkartea bezalaxe erantzadi eta lekuan bertako elkarteak ari dira etengabe lanean urte askoan ahaztuak izan direnen alde eta ez Nafarroan bakarrik. Gipuzkoa eta Bizkaia arteko mugara joango gara orain Zelai eta Buru izeneko paraje batera. Eta antxe da indusketa lanetan Patxi Ibartzabal, kaixo Patxi, egunon. Apa, egunon. Zer moduz? Oso ondo, oso pozik. Bai, odian ari zinen lanean eta bai. Aterarazi egin zaitugu deitu dizugunean. Bai, hori da. Bueno, ja, hasiera bada dugu ordu bete inguru, ja, pixkate gorpuzkinek lokalizatzeko biherretan, eta bai, bueno, momentu baten urten egin dut. Ze lanetan ari zineten, zehatz esan da? Bueno, ba, zehatz esateko, ba, ezurrak, ezazurrek lokalizetan. Ze oso egoera txarrien daz, eta, bueno, ba, lurre paleta txikisekin, eta brotxakin, ba, pixka bat, gendik, kentzen. Ezurrak biztatzen. Bai, hortxe bertan martxo hasieran egintzen duten lehendabiziko desobiratzea. Bai, hori da. Bai, obi hau edo fosa hau trintxera bat da. Trintxera baten egu esan lurperatute hiru gudari. Eta zigen duzen obitik ateratzeko biharrak martxoaren bostien. Baina, klaro, eske hueldi oso txarra hain ban. Eta oso gatsa izen zan, eta bat gorpuzkin bat ataren duen, eta, bueno, atzeratu inzien biharrak, ze, bueno, ezin zan biharrekin. Gaur, baldak izu ez zehat noren bila ari zareten? Zeharen bila? Ez, zein diren lurperatuta daudenak? Ba, zoritxarrez, dezagertu txaten mondakuek izenek ez, ez daukegu ondino batzuetan agertzen dira identifikazio txapak edo hori, baina zoritxarrez ez da zer agertzen. Eta horrek emotozku zer pentsau ez, pentsau zemat familia izango dien Euskal Herri zen, ba, eron etxien zenide bat dezagertute daudela, ez da. Eta gutzako identifikazioa oso importantia da, asko postuko gineke, hiru gorpu hauek izen nortzu din jakin, eta euren familia honen barri emon, eta bueno, ba, euron etxietara guelta hau alizetiaz, baina moten da benez, gatxe izango daz, identifikazio txapaik ez da gertu momentuz behintzat, eta gero ba, ADN probak eitzeko be gorpuzkinek nahiko ez da orduen, bueno, ikusin biko da, gaurze agertzen dan, gero frantzadikuek eta, bueno, Paco Etxebarrian taldiek laboratorioko biharra eta eitzen da benin, ba, itxai miko da zelako maitzek urtetan da ben, baina gu benetan postuko bineke lortuko bagen du eta hiru gorpu hauek euron etxera bueltan erungo bagen guz. Beren nortasun zehatzak jakiterik ez palego ere, bueno, dakiguna da, zein izan zen haien patua, hile egin zituzten eta horre lurreman. Dena dela, Espainiako gerran gertatu zen hori, eta testu inguru historikoa, eta egun haietan gutxi gora bera gauzak nola izan ziren jakin da, hipotesiren bat izango duzue. Ez nortzine, baina nola gertatu zena. Bai, bezko hartzen dugu bi hipotesi, ez, bueno, kokatzen dugu, lubakeo trintxera kokatzen dugu, eta masaiko irailen azkenengo borrokaldizetan, baina trintxera hau gudari eta milizianen resistentzia gune izen zan, altxamendu emomenak okupau ben, eta hau trintxera hau ez ben erabili, 37 apirilean hiru gudari hauek lurperatzeko baino. Uste dugu, 37 apirilean Bizkaian kontrako, martxuan 31an Bizkaian kontrako ofensibia hasi benien fasistek, ba, horri aurre itxeko atake diferentiek egon ziren inguru honetan, eta apirilan, 37 apirilan bigarren 15aldian eindeko atake horretako gudarizek izeleik ezela. Orduan, izeleike borrukaldi horretako baten hil eta hemen enterretie, edo beste hipotezio bada arrapau eta bertan fusilau zitzu ezela. Baina, bueno, hori be, ba, bueno, dokumentazio biharraz eta geldik-geldikia argitzu aldugun. Bai, lehen esan digu
Pello Ibañezek, Nafarroako desagertu eta fusilatuen elkartekoak, bere aitona Iberon lurperatu zuten, eta Iberon bertan, hogeita bost gorpu egon daitezkela, oraindik ere ateratzeko. Zuek baldauzkatzue alako hobi gehiago identifikatuta eta iristen ez? Bai. Asuntua da, claro, hau bezala, zelaia eta burun, hobi bat egon zela guk bagin gizien, baina, claro, zelena eta buru, da, menditxo bat. Eta hobi batek, kasu honetan, hobi honek, ba, 24 metroko trintxera bat da, baina 24 metro hori akota huezkero, ba, metro konkreto batzutan kokatzen da. Orduen, klaro, hori, lehen esan dut zuetan, testigantza bidez eta dokumentazio bidez, ba, aldanik eta zehatzen informazio zehatzen da topau da, geratzen dien. Fosak lokalizetako. Nik uste dut batzuk ezagun edela, baina ikusitxe frankismoko krimenak, frankismo krimenekin urtetan da mendatuek, ba, desagertun kopuru eta indaunizio, ba, fosasko ongo dio nino zabaltzeko. Eta testigantza biltzen jarraitze alduzu, eh? Bai. Bueno, oingo, azkenengo boladan buru belarre gabiz honegaz, baina, bai, gutako oso importantia da testigantza jasotie, ze 80 urte pasau die, ere memorixiek sustrai oso sakona daukez, baina, klaro, umiek zienak dia gaur egun jende nagusixe da, eta aprobetxa duen bide urte honek, ahalik eta testigantza gaixen eta informazio gaixen jasoteko, gero, ba, beste modu bateko biherra egiteko, posa lokalizau edo beste kontu batzuetarako. Ez dizugu nahi denbora ikaragarri kendu, ze pentsatzen dut, horren berri eman dizueten retola zatarrekin eta egon nahiko duzula. Dena dela, lehen omenaldi bat aipatu diguzu, zer egin asmo duzu, eh? No, pixkate, nahi dugu, bueno, ba, omenalditxo bat, rekonozimendu bat, bai, hiru borrokalari hauei eta gaiontzeko dan, inguru honetan, eundaka gudari eta milizianoa torrezien altzamendu freneta eta hemen moduen beste inguru danetan, eta frentiek zazpi hilabete egonkor mantendu zen, orduan pixkat nahezu rekonozimendu horiein, omenaldi horiein, eta bai honei, eta batez be desagertu eta altzamenduan ondorioz biktima izan zen ustuzi. Ba, Patxi Ibarzabal, bejon daizuela, egiten duzuen lanagatik, eta erraza izan dadila, gaurkoa. Ba, eskerrik asko.